Hasieran hasi nintzen protesi esterno bat erabiltzen. Da, sujetadorian boltxikotxo bat bezala, eta hor sartzezu silikonazko titi bat. Baina da kanpokoa. Eta egia esan nahiko deserosua da. Da motxila txiki bat eukitzea denbora guzti. Eta hasieran erabiltzen nun, ze lotxa emate ziten. Lotxa emate ziten. Baina azkenen komodidadeak irabezizun. Profesional batek esan ziten bizkarra okertuko zitzaitela, asimetria hontan. Beste batek esan ziten, inorretzula ezautzen. 40 urtez emakizkila lanbide hontan eta inorretzula ezagutzen nola. Sujetadorek eta etzeuden, ni epinunen, eta ordunteta iteta kanpaina bat ateratzun, dala asoziazio bat Bartzelonakoa, tipizorrok eiteko, gutzako, guk bezalako emakumentzat. Eta mango, lehenengo sujetadorea ateratzun, titi bakar emakumentzat. Eta orduan behartzuten emakume titi bakar bat. Eta asoziazioakin kontaktun jarri nintzen, eta orduan behaientzako modelo lanakin nitun. Izan zan, la bomba. Ona, eta? Bai. Nola izan zan hori, ze? Bueno, Bartzelona junginan gainea pandemia erdin. Bartzelona, senarra eta bio junginan gainea. Hiru emakume onginan, eta hoi da, eta gero kanpaina aterazuten, eta lehendabizikoa izan zanez, medio guztitan aterazan. Osea, medio digital guztitan. Oendala zenbat hori gertatu zen? Pandemia garaia zan, 21 edola izango zan. Hortik aurre egin dezu besten bat, modelo lan ikan? Inurrintzako egutegik eta ateratzeitugu, eta horre bai biltzege argazkik ateratzen.